Duela urtebete gelditu ziren makinak hasi dira berriz lanean. Egunean 200 eta beste 300 plaka vitrozeramiko egiten hasi dira. Hemendik datorren martxora bitartean produkzio hori bikoiztea da helburua. Eta tartean urtarrilean garbigailuak ekoizteari ekingo diote. Tenemos la voluntad de crear una nueva actividad. Kataluniako Kata CNak duela 4 hilabete erosi zituen Fagor etxetresnen lantegiak Eskoriatza eta Garagartzakoak. Fagor konfor lerroa berriro martxan nola dagoen ikuskatzen izan dira gaur jabe berriak. 155 langilerekin hasi dute garai berria. 155 persona, Eta Bergaran lanean 124 momentu honetan. Egia da, hemendik aurrea de, oraindik kontratazioak aurrea dijoaztela, eta urtea bukatu baino leno, pentsatzen dugu 300 gora egongo garela. Jaurlaritzaren izenean Arantxa Tapia sailburua gustura agertu da, helburuak agindutako epeetan betetzen ari direlako. Planteatu zuten guztia, betetzen ari dira dagoeneko eta konfiantza dugu baita ere jarraituko duela betetzen. Lehen labe eta plakak estokean biltzen ari dira, merkatura atera aurretik. Jabe berrien asmoa Fagorrek merkatuan lehen izan duen lekua berreskuratzea da. 2015erako 160 milioiko fakturazioa aurre ikusi dute. Eta estatuan ez ezik atzerrian ere ondo saltzea dute erronka. Leno geunden kuota berreskuratzea izango da gure helburua eta gure erronka. Profundidad el coste de poner en marcha Basauri para ver si el coste y la viabilidad de la fábrica justificaría reabrirla.